Eta zorionak podiumarekin batera Euskadiko txapelketa iritsi zaizu, zinen Euskadiko txapeldun zenkrozean noizbait, baina errepidean uste lehenengoa dela, ze sentsazio? Bueno, oso pozik nago. Berriz ere bai nire sentsazioak aurkitzea garrantzitsua da, eta gainera hilabete honetan lasterketa garrantzitsuak etortzen direla, eta orduan hori, Euskadiko txapelketa gainera irabazten badugu, dena batera sumatzen, oso pozik. Soinean ikusten zaitugu, aste gogorra izan da, Bai, aste gogorra izan da, kostatzen zait oraindikan hortaz hitz egitea, baina gaur beraientzat da lasterketa hau, maiotago beraientzat da, así que Mikelek eta Alejandrok hor tarte ireki dute eta zuek atzean, Onkejarroa askotan nagusi den bezala, lasaitasunakin eta aurrera egin duzue. Bai, geneukan Mikel Untzilari ere bai gero azken tartean hor aurrean, hasi que ezin genuen asko egin, bakarrik lasterketa kontrolatu, horrela egin dugu, eta gero esprinean gainera sprint oso gogorra eta agresibo bat egin dugu, ondatera da guztia, Mikelek aurrean lasterketa irabazi du, eta guk gainera atzetik, 3. postua dortzea, eske dana perfecta atera da. Txapelketa mila juntzea azkeneko kilometro horretan, ez? Bai, Zorionak. Mila esker.